Egia da, oin ja hiru lau urtetatik azokako gune bat ere bagarela, eta horren barruen bueno, gure erantzukizun edo bada, bueno, ba, nahiz eta gure egitarau konkretutik aparte, ba, bueno, azoka bera egitarau guztie ondo joan daitela, eta batez be, perfil desberdinetako gunentzako sortu direnez, ba, jende hori, perfil bakotzeko jende hori, gune desberdinetara zuzentzea, hori, ba, hori da gure, gure helburu nagusienetako bat, gure egitarau konkretutik aparte. Eta, bueno, bueno, holako azokako gunetan, Platerena kontzertu handien plaza moduan izendatzen da. Azkenean, bueno, aurten den disko ateratzen daen musika taldeek aurkezpen kontzertuak egiteko aukera dute hemen Plateruenan eta ganera hori bilatzen ibiltzen dira urte guztian, ez? Aurkezpen kontzertu hori, ba, Euskal Herriko jende guztia egoten den egun hauetan, ba, bai, mundiala izan daiten. Pasan urtean deialdia egin jakon bai Durangaldeko jendeari bat, ez Durangaldeko jendeari, baina bueno, Euskal Herriko jende guztieri ba, bueno, diru ekarpen bat egiteko, azkenan 5 urteko konpromisoa suposatzen duen diru kanpaina bat izen zen, 5 urtetan zehar, diru kantitate bat emotea, ba, Plateruenak bere sorreran eraikin hau, espazio hau sortzeko hartu zeuen bankuekin hartu zeuen zor hori kendu ahal izeteko, eta gero ja zerotik hasteko, inolako zor barik hasteko. 350 inguru pertsonak egin zabien ekarpen hori, 340 inguru bazkide gehiago dekoz Plateruenak, eta bueno, egie da, egunez egunen honeño jendea galdetzen ibiltzen dela, ia ekarpen hori egin albadan, eta bueno, zabali dau, berez kanpaina bukatuta dau, baina ekarpenak egiteko aukera zabali dau, eta azkenan ekarpen horrek baldintzatzen dau, Plateruena bideragarri zetea edo ez. Hasi garen bueno, irizpide batzuk markatu dugu, zapurret aldatu egin dugu egitarau formatua, bueno, batez be ordutegiek begire, saiatu gara, badakigu, bueno, hau beti izen dela, edo pertsepsioa egon dela jendearen gan, hau kontzertu leku bat bakarrik dela, edo kontzertu printzipialoki kontzertu egiten diela, eta bueno, lan izen da urte askotan zehar, baina bueno, gizarte aldatu da, kultura bera disfrutatzeko eta konsumitzeko moduak bai aldatu egin dire, eta bueno, ba, gabaia ere desagertu egin da, orduen, bueno, ba, saiatzen ari gara kontzertuak mantendu egiten die, gabeko kontzertuak mantendu egiten die, baina bueno, saiatzen gara beste mota bateko eta formato txikiagoko emankizunak egiten eta batez be ordutegi aurreratuetan, arratsaldeko, iluntzeko ordutegietan. Eta gero bueno, egitarau perfil guztientzako da, umeentzako, gazteentzako, helduentzako, nagusientzako, kantuzaleentzako, dantzazaleentzako, musikarientzako, hitzaldizaleentzako. Bueno, azkenean nik uste dut Plateruena azkenean kultura espazio badala, batez be Durangaldeko kolektibo eta sortzaileak lortu nahi dugu kultura sortzea eta Durangaldeko kultura sortzen den kultura hori hemen erakutsi ahal izatea eta horretan ibiliko gara hilabete honetan eta hurrengoko urte guztian zehar.